Heldu dira errege magoak Bermeora, ikusi dezakezuen bezala itsasontziz heldu dira, zenbait ume hurbildu dira errege magoak ikusteko eta karrozetan ibilbidea egin dute Bermeotik. Hain zuzen ere ikusi dezakezuen bezala, Alameda Parketik hasi ziren eta buelta osoa eman zuten. Bermeoko udalak ere zahar egoitzetako ateak ireki eta bertan dauden zaharrekin egon ziren. Izugarri pozik hartu dute zahar egoitzakoek 3 errege magoak. Eta horrez gain Bermeko udalak ere eskerrak eman nahi dute beste behin 3 errege magoen desfilean hartu zuten guztiei. Oso polita izan zela jakinaraziz. Horrez gain ibilbide laburragoa egin badute ere, Meltxor, Gaspar eta Baltasar kalez kale ibili dira. Budek elkarteari eskerrak eman nahi diote Bermeoko udaletik, egindako lanagatik, eta baita ere, 3 errege magoen desfilean parte hartu duten talde eta norbanako guztiei, eguraldiari aurre egiteko gai izan direlako. Zenbait karamelo hartu dute Bermeoko herritarrek, eta ostean lotara joan dira hurrengo egunean zein erregalo izango duten desiratzen.